Arratsaldeon debradizketan eta bai, haiatu da azkenean eguna GTA 5 ateratzen dela eta epa musika azten zait, ez da izen musika da. Bueno, kentzen dut. Eta, bueno, esaten nahi nintzena ez, azkenean iritsi da eguna GTA 5 aterarena PC-erako, hainbeste aldiz atzeratu du Rockstarrek eta beno, atera da. Eta oantxe jolasa onlinean pentsatzen nuen eitea, online moduan ikustea, ibiltzea barkatu, baina ipintzen dite onlinean ibili baino lehenuatik GTA 5eko prologoa pasatu beharra dagoela, hau da single playerko prologoa pasatu beharra dagoela, beraz momentu baten zuen aurrean pasatuko de prologoa, zeunen ez prologoa erabiliko dute jugabilitatea eta erakusteko pixkat kontrola da nola dien, eta hona ningo dugu hortaz, eta, bueno, emango jot jolasteko, eta seguren hil lehenengo formato arraro baten ikusiko zute, ze modo bentanan ejekutatzen da jolasa. Borain, haiko zeate ikusten fondoko irudioi, lasai. A ber, oain, ezke lehenio soinuak endu indiot eta zuen musika entzuteko. Vale. Berez ikusten naik beharko zinateke, konparatukoet, bai ikusten zute. Nik ere, bostakit zuek zerbait arranon bat ikusten zuten, baina ni bentana moduan ikusten dut. Oantxe, sartuko ea konfigurazio grafikoa eta guztia jarriko du berdan bezala. Baina, bueno, a ber ba. A ber, ajustes. Pantalla. Bueno, pantallas gráficos, perfecto. Memoria de vídeo. Vale, hau erabiltzen nahi dana. Nere tarjeta grafika 3 GB dauzka, 2 GB eta 2,3 GB erabiltzen. Bueno. Eta tipo de pantalla. Pantalla completa, 1080p. Relación aspektu automatikoa, bai, eman 6 bedatziren. Frekuentzia, bai, 60 Hz-etan jarrikoet. Monitorea bakarra daukat. Filtrado FXX bai, filtrado, a ver, speeder sortzikoa jarrikoet, sinkronizazio vertikala aktibatuta, eta densidad, pim, muy alta, beiratuket, muy alta, beiratzen naiz, a ver, ultra badal dago. Topea jarriko dugu, gero akaso ez dakit ondo funtzionako, baina bueno, topea jarrikoet eta gero jangoikoa nahi duna izan daiela. Hori ez, han otro poco más ya. Alta, muy alta. Eta horrelaxe ba, aplicar cambios. Reiniziatuko da, barkatu orain beltzean ikusiko zute, baina berriz ikusten nahi berko zinatekete. Eta, berba, gaina gero onlinean ibilitakoan inbitatu posible da, inbitatu berezi bat ibiltzea. Eta, bueno, pixka jungo naiz ez esplikatzen zer egin behar degun, eta etorkizunean nahi dut zuek parte hartzea gure zuzenekoetan. Mumble orain jarri dugunez gemerautzean, Mumble erabili zeueke partizipatzea gurekin, beraz nahiko nuke ez, hau ez izatea soilik nere zuzenekoa bakarri, badizik eta guztio parte hartzekoa, bat online ez, online oso divertigarria da, eta tartean nahiko nuke ja pixkatola soltatzeko kriuak bakizute, bueno, ez bakizute ere kriua da talde bat bezala egiten zu, grupo bat, klan bat leno deitzen zana, eta klan horrei izen bat jartzen diozu, nipetatzen jartzen gamerauntzia, eta bueno, gamerauntzia ibiltzen gehan guztiok kriu hortan sartuta biltzea. Bueno, honi xilduko naiz, historia dagota. Get down there! Alright, everybody pays attention, no one gets hurt! Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Come on! Finally! Let's go! Shut up! Shut the fuck up!
Hasieraka, In the back! hemendik eskatzen didate agur bat bialtzeko nire ikusleei. In the back! Ba, agur bat bialtzen diet, Let's go! bai? Come on! Bai Iker, bai Urtzi, bueno, ikusten dizaten guzti eta bai beste Hands right guztioi. back! Come on, mister, we're giving you everything you want. Don't even think about Hor, it. eskuina borrazu ikusten dut, ez dakiz zerreati da. Get in there! Sit tight! I'll handle the plastic! Don't blow yourself up! Listen up! Well, let's go! Bai, pixa tutoriala ez, nola apuntatu eta... Em, get these assholes in the closet! Yeah, Kill us in here! you. Leave us alone! Hurry! We didn't do shit to you! Ah, guarda. Sekurata. All set! Phone it in! I'm calling it! Vale. Coño. Oh. All right, we gonna do this? Osa. Show me the money! Bai, hor eskubian dean azaltzen da zerbait borroso zuek ezakit ikusiko zuten. Zaiatu beraz gero, akaso zoze grafikoa da, egia esan ultran jarri dutela guztia. Eta... The money's in here! Lehen dundi da. Ose, hau badatoz, ose hostia. Come on, man, the vault! Lol, ja gola esan Let's dudatu hit zaitan. this thing! Ah, coño. Pasan ez. Score! Ai, There's enough here for us all to nire kada enjoy. izan da, hori. Depends on how you look at it. Ena izartuta. We gotta move! Ah, botina, eundero eta eundalaro mila bakarrik. Mea. Coming out, B! Give it up! I got him! I saw your face, I'll remember you. Get harrara ikusten zaio, How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes! He's crazy! No one's A ver, crazy! vale. I think. Alt. Eta mantenituta. Lol. Vale, Michael akatu da. Vale, reiniciar, eta eske botoietan hain ezoitzen. Mandoak ine bauke jolaztea aktibatuta oka mandoak gero nahet hori autoak indabiltzeko. Joa, berri zein beharko dugu. Alright, everybody pays attention! Itxen grafikoak... Ez dakit egon goian automatikoki eiteko, baino zerbait da o... Ah, bale. Zeiten du. Grafikan gehiagizkatzen zu, eta horretik zehola ilutzen zeiten. Zo, azten zalaz. Hau zegoen non jarrita, beraz. Jarriko... Filtro, amaxia lakotan ez tropikoa. Eta, bueno. Epa, ez. Hau, no. Eta, bueno, escape. No one gets hurt! Vale, onen fundia, mantxa They'll hori. get worse than hurt! Zeuren zoiz izan zen, ez hemen zezea. Portzorto, onen zeinez, gogoratuz. Let's go! Shut up! Shut the fuck up! Vale, en primera persona, uekin. Wow, primera persona, jona, ez du Hands daite. right back! Come on, mister. Gogoratzen dizueten, konfigurazio grafikoa iburuz ari dela, Xabi trikua idala artikulu batzuk igotzen gemeran zira, oso gomendagarriak, amendik Sit gomendatzen tight! dizuet. I'll handle the plastic! Zeiteko. Don't blow yourself up! Pay attention! Nika, ondie... In the back! Come on! Em, get these assholes in the closet! Vale, uekin We didn't do kendu. shit to you! Hala, hirugarren pertsonan jarri. Eta lehengo pertsona. I said the Ah, closet! Sekurata. Get him in there! Come on! Hurry! All set! Phone it in! I'm making the call! Katapum, venga, voy. Zero... Vale, oin en el diskuratuko. Mea. You can do this? Show me the money!
Slow and steady, T. Slow and steady. There's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it. La música está tope. Come on, move it. Mira, Coming out, B. Give it up. I got him. I saw your face. I'll remember you. vale, altekin Get aldatu 1,000 zen things pertsona. every day. How about you make sure this is one of them? I've seen his eyes. He's crazy. Fuck! You didn't have to do that. Let's get going. There'll be time for grieving La later. pistola la You got portugesa. that right. Let's go. Vale. Mira. Oxa, hauekin de puta madre disparatzen da. Hone, barkatuko jazue moztea baino. A ver, ratón teclado. Pixka da, onditu sensibilitatea irutze zaitu gutxi xamarra. Vale, bai. Torren zei daude. Ei, torres. What are you doing? Find some cover. Ah, vale. I'm ready to do this. Now get in cover. Venga. Has cubierto no la hostia Quit jartza. fucking around and get down. Ah, ya macho. Wait until T's in cover, then set the charge. A ver. Get your fucking head down. The doors are about to blow. Este ikusi botoia. Se me T, salta. cover. A ver, ze hostia. Nola da kubertzea. Parkatu jo jozue, baino. A ver. Cubrirse. Bai, baina nahi. Epa. ¿Estaude? Ah, men, asignaciones de teclas. Movimiento. Egongo da. Ah, Q, vale, joder. Vale, lógico eso. Vale, buen, bai. I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourself. Oh, fuck, you hear that? Sirens. Fuck the cops. T, hit the shutter switch. Get out of here. Blame the pricks who called you out here. Fuck these guys. Don't be as dumb as you look. Venga. Bring it to 'em. Venga, triple Q. Profession. Press forward. Coño, ahí, joder. Move. We're coming through. They answered the wrong call. Asshole. Move. Está medio. Let's go. Come on, guys. Vale, Michael aldatu behar da, ez? Can't be many more cops in this town. Bring 'em. This is fucked, man. The thing is blown. I got my share. It's still wide open. Hostia, lurretik pasa. Cars up here. Let's go. Kid might have failed. This wasn't in the job description. Don't be an idiot. Let's go. Get to the car. Vale. Let's get out of here. Guasen. Vale. Está. Guasen altura. Get your ass in here. F-ekin. Autoasalto. Vale, aiga, pixka ikusten. See that shit?
Fucking put that bitch's face against A the ver, bai. glass. Did you see that? Uste you're a manejatu real erra da snap. honetan. Pero, la hostia. Fuck, how'd that happen? Go, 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 go! Jeez, I think you're gonna... Fuck! Loco Yoko's body! Guy's a dick! Fuck you! Fuck you! Baina hor nik idatziten, oain mando hartu dut, Xboxekoa daukatzen. Come on, let's get to the chopper. Coño. Desaktivatu da. We move quick, we can beat the train. We're getting there! Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it. Vale, emateu ezin dala hitzak. Cops! Coming our way! Be cool. They ain't Ooh, made this car yet. Mike? I say there's a chopper, there's a chopper. We stick to the plan, we're home free. Shit! Roadblock! Go right. Jesus! You guys alright? Fuck! Come on! Ditch the car, alright? We can go this way to the chopper. No! Hey! Stick to the plan! What? Stick to the fucking plan! Come on! Where the fuck's the chopper? Fuck. I'm gonna check around back. Oh, it's a fucking bed! Someone must have fucking talked! Alright, Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck out of Eman here. dute bat. Kengo tiratzea da. I'm hit! Oh, Jesus! T, you gotta get out of here! I'm gonna leave you, Mikey! Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Go! No! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Ez dago autoapuntatua. Autoapuntatua nazka matuko da. I'm standing here! Finish Ez dago me! meritu. Horren daun jendetza... Bale. Baina egia zen da. Hey! You! Hey! Where's the chopper? Fucking stay back! You come near me! She's fucking dead! Stay back! Go! Go! Entonces ese movimiento influencia. Asira, jolosena. Michael was not always a good husband, not always a good citizen. He did not die a hero's death, but he was a man. Our Lord was crucified with 2 thieves. So perhaps we should not judge. We are born of sin and we die in sin. And in this, Michael, just like anybody else, Suposatzen da tipa hau da hola enterralta, we do not know your infinite mysteries, but we know that you will show mercy to our friend. Bueno, hau da sarrera kasi pentsatzen da izango ala prologa, baina bazpare pixkat geixoago ingo deu. Onlinea joan aurretik. Gaina onlinea ustet jula izkeula jolaz barrutik ez bena konfundituta. Your son, James. He's a good kid? He's a good kid? A good kid? Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed. And what about you? What about me? Hey. I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison. I robbed banks. I ran whores, I smuggled dope. And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took them. And where did these opportunities get you, Michael? They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked. Let it all out. I think I just did. Oh, well, I think that's all we have time for. The same time next week? I guess. Oh. I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. Whatever you say, Doc. Los Santos. I know just how you feel. Man, shit gotta be around here somewhere. Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production. Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is? No, homie, I cannot. Man, would you come on? Fuck. Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs. Yeah. Good looking out, homie. Appreciate it. Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple of niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize. See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business. Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401ks, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshitting. Man, get your ass in there. You bring your ass, fool. Always trying to boss somebody. Come on. Come on. Shit, come on. Vale, no hay con lo que gusta. This nigga must got the baby dead. Yeah. And all this shit paid for with bad credit. Hostia, pato acá. Dejar que así, a volarse. Gatua. Come to daddy. Which one you want, nigga? Tiene yo ten. Ah, joder, Audi R8, ¿no? You always was old choosy, motherfucker. Kurrora aver Only manda child. Lortzenetan sen. Oh, you ballin' hard with the drop top, huh? I might just be. Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving. Oh, it's like that, nigga? Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass. Venga, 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 venga. Hey, remember we gotta be careful La with radio these puta no la rides, salsa, homie. es que la... Simeon ain't about to dock my pay again. Homie, man, if you need some bread, I can hook you up with JB's tow truck. It ain't got glamour, but it's some money to be made. So him and Tanya can smoke crack in peace? La toalla Homie, ensaiva. I'm good. Ah, vale, Block Marius aquí. O sea, You ain't even habilitate tested me. Grecia. If you wanna chunk them things. Creo que no Hey, está. dog, we be doing Simeon a disservice if we ain't test these rides out. He ain't even gonna know if they could if we ever push him to the brink. You feel me? Hang him right there. Que
egin da, gidatu bitartean denbora ala, aldu. Oh, we filming shit here, huh? Hey, down this alley here. Ezkerreko... Okay, Keep busting, low. whatever you say. Irratia... bai. Oina. Gertatzen dena... musika puta horrekin copyrighta saltatu egiten dituen. Eta hori ez dena. Martinao... I'm schooling your ass, boy. Zuzenekotako... zea pasatzea. Hora da, Twitchea. Come at you from the Kontrolatu eta nahi. Mar, me cago en Dios. You wanna get whips like this, you gotta stay on your grid now. nigga had to some time over Cámara, nickels and tampoco dimes. Hudson, God stick to repos, dog. Right. Uh-huh. Left through the parking lot. Yeah, whatever you say. Come on, Frank. Whatever, homie. Vamos a escuchar, Árbola. I'm gonna make a Dale, withdrawal, Barros, tía. homie. You dumb motherfucker, that's the Union Depository. Pero sale la tendía, ahora. What you No, yeah, gonna no slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through. Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass. Dog, I ain't too sure that joke works, dog. Oh, shit. Oh, shit, the one time. Be cool, fool. Dale, We bye. got the paperwork. Whatever, you Say explain that. that shit. Police I'll see education. you at the dealership. Explain that shit my ass. Épala. I'm Venga. sorry, fool. Langilla gorro, azarretu zaizki. Azarretu zaizki langilla. Aietzeka gustatzen botoia zeana, Maiu zeneot, blog Maiu zeneotea. Again. Minimapa ditu hartzen. Ole! Ona dator, minimapan ikusten du polizia hona horrela, eta nondik eskibatzen dut. Bizarrak zaibia, barba Hey, let's meet up next week. ditu. Joder, txuki nahi hartu behar dut etxe. Odo mantxak da. Epa. Venga. Oh, es que zai, raro ikin zait teklauak giratxa. Normalan giratza ditutan hau zeakin. Volanteakin. Mandoak inde zerbait manejatzera ez, baina ja teklatuak egin. Vale, misioa da. I don't get you, bro. You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same.
This racist insulted me. Hey, what's up, fool? What you calling a nigga? No, I'm not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best part. Watch this when he real him in. He gonna get all his full money. Watch this. Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie. It's the best part, man. So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel and show me. Sure. Vale. How about we fall through, homie? La marra. Crazy white folks don't believe that shit. Cioè, ma voi che sta avrà online Oh, come on, those beatings, those people are resisting arrest. Check it out, y'all, in the house, y'all. So I can show and go and let the people know. So what you eat. Frati puta, hai iniziato un po'. This chump change. I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat pizzaki. Who you trying to impress? Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass. She grown, yeah. She grown into a fucking idiot. No, she's sexy. Sexy? She more like obsessed with sex, nigga. No, mad for the penis. That's exactly how I like my women. Epa. Porque konbertizioa letzen zuten nahi eta gero askotan There's a car right here. India galtzen. Are you waiting to pick up what I told you? Man, shit, it's good to be home. Tía. Tía. What's up? Can a low come up in your crib? Man, fuck you. I'll see you at work. Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe if you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Nigga. Nigga. What? Ooh, honey. Y'all telling me? Oh, he here. We living on top of each other and it ain't right. Just like a real Shoo! Get on out of here. Okay, baby. I'll see you at the thing. You hear? Something other than a ninny. I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader. In Moorhead and the Soviet tit flank. Or Reds under the bed. Allora, mati pixatera gutxi egiten digu. Ez, ematen dira. Atzetik. Izera, kantatzen. Vale, va. A ver. Nora erabiltzen. Vale. Vale. Gorden gau partida eta ber online ergon lezkeu. Vale. Bai. A ber, gorditzen nahi da. Muy gorratatzen dut. Selfie ateako bien. Vale, selfie ateak. A ver. Internet. Ez amendik etzen. A ver, dun hostiek ikuten da noin zara. Online. Correo electrónico. Ah, Franklin da tipo, egia. Now the LSPD have had many run-ins with various family sets over the years. With the fallen, the FIB take a more community outreach approach. Hey guys,
Online nola hostia jutea? Honenak ardu gago egitea. Nola hostia eta juteotea onlinea? Beratzen nahi naiz. Bueno, bai, lehetu ditut. Jesteko volumena eta oain jetxiret, espero ondongo gala. Beraz, ondo baldin badao. I'm gonna have a gentleman calling later. So make yourself scarce. Hey, yo, what up, Haha, man? $5,000. Oie dia, reserva egiteatik, hola zen. Los golpes ya están disponibles en brazo alto. Vale. La hostia. Hostia. Ah, mendico. Online. Join. Jugar a GTA Online. Adelante, mango yo. Eta ero sesio pribatua egongo dut, gonbidatu etortzen bada. Bale, pixka gehiago jesteko zaten didazue. Beste pixka jetxiet. Beraz, aber bain. Hobeto daun. Hau zeuren ez pertsonajean zorkuntza izango. Vale, editatzeko, azteko. Gizonezkoa, emazkumezkoa, gizonezkoa, origenez. Hostia, asko daude, Oxe hartu dugu. Eta... Ostia, Niko Bellic! Niko Bellic! Hori GTA lauko pertsonaia principala da. A ver... Oxe aukeratuko dugu, a ver bain. Lehenoko beha, lagako da. Parecido. Aman aldera. Horretan. Hola, xetarteko zerbaitu dugu. Zadenia piel. Zurio. Zurio, hola. Behiratzeko da hau. Espera. Vale, rasgoak. Hau zer da? Vale. Zandara jarri dugu, Hau gero usteet modifikatzea bat dago. Beraz, momentuz. Hau bai, gilea, jarriko dugu, ez... Itxolo Simone Mateu. Bueno. Ez... Eta pentsatu ere... Ez da... Honek katilloak imoztuta aukera Mateu. Rastafaria ez da...
da. Hauxela. Holaxe. Ez ditugu lako. Bibote hau edeak. La hostia izan. Epa. Bai, bizar pixatekin. Manchas la piel. Ez. Mates. Arrugas ez. Ez. Res. Color de ojos. Marrejar. Maquillaje. Pues. Ya. Jaskera. Trajea. Hipsterra. Playeroa. Elegantea. Portista. Payasoa, casual, callejero, formal, zehaztu. Gustatzen. Akaso zapata gaundia, bez? Hostia. Oez, akaso hauxe. Ez hauxe, elegante joan. Zerrez, txapetik ez. Eta betaurrekoak... Siklizan betaurrekoa zaura, no? Ode, badago aukeratan, Hostia. Ja, ezkerra inaiz ematen, kentzen. Eta estatistikak. Bueno. Lehenengo laziko naiz eta nahi hau. Gero igotzen jutetzea. Matxea. Guardar y continuar. Sudaipe. De Prodigy. H. Yeah. Vale, ja onlinean gaude. Ja, onlinean uste milioi bat errelatu idatela. Hau da, 500.000 reserva iteatik, eta ero bero bi atzerapena atiko 300.000 eta 400.000, behaz. Milioi bat dolarrekin agertuko, Puta madre, porque etxe bat erostean nahi dut. Ja, kotxeak zeiten azteko. Kotxeak kolekzionatzen, da, bueno. Mena. Arnu gatatzen. Baina pistola auto. Armana nola ditzen. Vale, ammunitionen arma, Baina kukintzan zen. Bale. Tabik. Hemen lasterketa da, Kondi xaman jendea ibili leizketa online. Recién llegado. Tipo de torre. Mira. You look great. Hello? Hori beste jokalari. I'd like to make a reservation for one, please. Hostia, la Dabil, I saw on the La jodikoa. Kotxea lapurtu diote dauz pengo. Akatu egin dut. Hori tipoa zen, Online handa bien beste bat.
Eta... Ara, munition non dago. Ja, arma batzuk ere ziorra. Honen bat... Coño, música puta. A ver. Ez aurreo da. Vale, hor bat emat tirotea egiten nahi da. Ekin bozina zara uste. Zaldeon! A ver, zer daude katalogan? Pistola... Hostia, bankotik izan ditero ziala? Ah, vale. Vale. Bloketuta daukat. You really need a strong stomach to pull that off. Vale, gana bloketuta daukat. Epa, amen! Amen zea daula, Mina de proximidad. Lanzako ite guiado. Irueta maus mía, venga, polchikoa. Rosa erosiko ez. Ez beltza, jode. Rosa pintatu dut. Zile tira da. Venga. Milioia gaztatu beharra da. YouTube money bitch. Eskopeta, esapa. Venga. Bala saca. Pistola kutre, pistola jama. Hau ze arma da. Gego eta masi gauzte da. Ah, gaina, mejoratu ezakezu. Cargador ampliado. Tira bat. Entzioa. Empuñadura. Fusil bulutupa. Hau, ze arma da hau? Entarra izala izke. Eta oso zeuru. Cargadorea. Ternes, mira. Silenciará tampoco. Será botella bat. Puñal de caderia. Hau zera? Mila behatzen da amaika bat, eze? Vale, erosita. Eskopeta bulkuk, eta eskopeta rekortada bat gratis. Vale, munizioa erosi horret. Agar behir bulkuko bestetako munizioa nola ukaten. Tendala horret. Munizioa pixkat erosiko. Ez gaitezen mozkiatu. Norbaitak atza jonda. Vale. Fusil de protección on part. Munizioa erosi. Beha zazpion da laro imila, Hori zer. Vale, va en dirección de Terosi, sí. Hostia, la porta en yate. No hay que coche la porta. A ver, portas pixkat urrutia guanaiz. Vale, ekin bozin da. Eta behiratuko dugu. Zean hon da, immobiliari. Haro, aterain... Artean egon naiz. Arma zan? Vale. Ez partuko. Ez dela bakituta zer. Ah, vale, eta gurpillakin aukera. Eta miratik. Lehenko pertsona jarri da. Nola ito.
mirati behitzeko. Beira zenbat jende. Beira zenbat jende gauden, Bota 3 pertsona gaude. Eta... non hostiaitetan mirati bitzeko? Para opzio de dituko. Ustez... Asignación de teclas... Of course, I sat on Century for an hour. Listen though, I was stuck outside the corporate headquarters of that porno company. I got so horny I jacked off in the car. Yeah, I gotta go change my boxes now, okay? I'll see ya. Zaira la taputa. Ezin da mirati beira. Petxo politia. Freak the shit out of me! Anda a tomar por culo. Corbe. Coge copete ya. Zarra gaute. Arde sartza. Joder. Oendi. Eba, kendu berko radioa musika beti, Porque... Teratzen naiz. Eta bere etuko etena. Itxoin. Bertiko tor. Tal nire bilatortzea. Nengo de nada. A ver, no. Butter. Fijo nire bilator. Come on. La polizia ies egiten nahi da. Ez dut ezerre jartzen. Oen bai, a ber, behiratuko du. Non de Montredown Immobiliarat. Zer da? Autin. Hemen dago, zea. Ezkera, diarko zen. Hostia da Immobiliaria. Gaztea jarri ez dakit nola jartzen dan, Konfiguratu berkoa irratia... A ber, justo zetatik baldago. Ez de jarriko gaztea... bestela neure aktuen responsableena ez da. Garrez, urrun baten igual jarriko. Gaurgan ez. Ulertzen ez dezuten antzat, gaztea... Euskadi gazteatzen bat ere gustatzen. A ber, hostia... Non dago immobiliaria bat, etxea erosten nahi beteta. A ber... Zerro? Zerro? Captura. Alden da, baina atrakatzeko ez? Zer da? Último en pie. Arma. Tienda. Hostia. A ver. Eres. Barbería autodora. Bai.
Bai, interneta sartu bergea. Egia oinak ordan ez. Izanezke... Dinero y servicios. Ez hau agentzia immobiliaria. Ez hau da, boltsan jolazteko. Dinero y servicios ez. Viajes y transportes ez da. Autoak eta erosteko da. Moda zegoen ez da. Hostia. Non dagoen inmobiliaria. Destacados. Llave. Helikoptero batzuk. Hau izango dinasti. Bai, amen. Vale. Etxe daude. 500.000. Laren badarra. Ziran etxe politu bat erosiko. Handia. Ez? Merkea jongo ya. Sei autontzat. Bi autontzat ja. Oitxai. Aie putrei. Hombre, merkea jongo ya, baina pixka hatze izan daiela, ez? Estilo pixkat izan daiela. Hau putrea ja. Hau bira, hau polita. Gainat mato potila zaian daula. Vale, GPS-era jarri dut, eta etxea bisitatzea jongo ya, eta gero erakiko deu etxea ikusita ero, eta erostea merezi du, no ez? Gaztia, sartu kotxea. Zen habilitatea Franklin habilitatea denbora gelditzeko baina era akordatzen naiz. Pertsona hauek onlinean ez da hola habilitatea. Ez du mango, baina hola gidatzea la hostiago zaila da. Hainbeste akzion. Ez kanpoko jarri zuen, barkatu zuen. Bueno, GTA kanpoak gidatzea zen. Tropoa. Bai, denbora gintzek kotxe kolekzioan berdu. Ostia, kotxean nahi duten kimero, ala hortera da gina. Bai, janteak. Parrite gana. Hau da saltzen dauna, ez? Bar, horzei. Bueno, kanpotik ez da enbeste, Kanbera. A ber, baino... Kanpotik ez da izango, baina mendit nek bizinaki. No one has an excuse to look like that in the plastic surgery capital of the U.S. I can have you killed, you know. I'm about to walk into you with my fucking razor sharp nails. I'm sorry, Jim. So I guess I don't need blow to be confident. Ai, urrengo gauko, a ber, bigarren pantalla erosi dut, Goa daukat. Bigarren pantalla erosi tartara zuen komentarioak zuzenan ikusi alizateko, hostia, salto indula. Socks. Enjoy. Vale, pasa. Estoy argia. Etxe hau, hasta aquí. Ez nau, kanpotik ez nau komentzitu. Piscina eta politia hauka. Ez nau komentzitu. Zer da? Golpe baten hau hasta Haz explosio entzun dan fondo.
Zaten, zonda pentsat, norbait izan zen. Hauek garestia dira, 500.000 niko gastatzea etxe horretan. Era, torre hauetakoa daude? Lehenengoa? Ben interior aktualizadokin. Bisita aitea etxe horretzen aukera. Etxe ikusteko barru. Bueno, hau da, bon gaudena? Erosingo da berria? Ja, hostia, dirua zioretan. Ale, 500.000. Aitza zute. 500.000 gastauta. Ozen etxea. Eta hain, azal... Zateze... Vale, Eclipse Towers... Ja zuzenean memorizatu da bezala. Honen da, polizia festa, ez? Eos. Piece of shit! Hombre, ez! Llegué? Viper bat, hor... Noiz atkazu zeski disparatzen? Toma. Hori tipoa zen, online zen. Uste etxea ezin dela zartu. Polizia galdua. Artaz galduen da. Ez dakiziaki polizia jarzi zaiten jarritzen. Zini pake-pakean egon. Etxea erosten, moia... Itxarengo dut. Polizia egiten duten. Bale, eskarratu, Da hor goian ikusi zutena nire nivela 3 puntu dauzka, sortzen dit. Eta baina etxea ikusitakoan kotxe bat eraziorko dugu ez, geurea, eta bueno, seguruaren inbertio kotxe. Vale, lapurtu dago kotxea ezin dago. Bueno, guazen etxea ikusten. Gorria izateko bat. Nola sakila. Azkar ateratzeko. Daude, marrak. Honi biziko. Nonde montera? Antzego. Beste batekin nahi da, pilote bat. Gaina korria uste dala, zera. Hagen dieko xuta. Ige bai. Ez? Joder, ez que Steam dauka shift eta tab mantentzen madazu, osea, putekei hori atatzen da, jola zontarako desaktiotin dako. Erkorreka zuzela, ezin dio zuzean. Desaktio hartu gertu. Bueno, etxe barra zartuko ea, eta utziko jau hauei, alkarki poitzen segitzen.
Zertan da polizia jipoietze. Bai, guazen etxea. Vale, hortik garajea sartzea eta hemendik etxea. Berba, etxe berriak, nin denoko berzioa zauket ikusita. Jamarra Iron Slayers, izango da etxe bizitza hauetan bizian beste norbait. Berba, mautatean berten egon naiz. Azpitearra izan BMW atero ziberokok ez, BMW-ek ez eskitazko gustatzen. Zepena txata zindetela segitu. Aparte. Berba, etxea sartu beha. Guztan dugu. Telefonetik norbait egotzen daiteke. Ez. Dela broman bat egiteko. Hau erabilizke, bai? I was wondering when you turn up. Oh, my suit is so fancy. This suit is actually pleasuring me right now. Ja. Zuen omenez, ardo trabetxo batean. Hola hori duen ardoa ez du, zona, behar baino. Fondotik gaitzen zute, ez? Kalean ze tiroteo da bilen. Koño, jendea vigilatu lehizke atean zen da hon, Lagaten kotxea. Kargatzen ari da. Hau garajea. Utzika azaltzen dara. Eta bueno, hemendik ikusi lehizke, jendean nola da bi. Venga, tirotea. Epa. Hartu nahez berriz telebizio. Ai, ez. Ez zait importako jendea zertan da bilen. Vale, jaiki. A ver, interneta. Legendary Motorsport izango da, ez? Bai, hau izango da, otona. Ostia, 248.000, baina buti jundia. Corvette Stingray bat. Ostia, ez da bemerk. 725.000. Ni 278.000. Hau erosi izan. Baina egatu gonetzake kasi diru gabe. Eta bire ez nahi. Ez... turismoa ezin dut. Hau ezin dut. Bueno, ondo da, 1.000ko. Hau serozeko Nissan. Mordau, barkatu baina Mordau izatzek Nissan GTR eta mauz. R eta mauz da barkatu. Nissan GTR-a da. R eta mauz, R eta malauan evoluzio izan zelako. A ber, gehiago zen dauden. Koina, hau zea James Bonden pelikuletako kotxea. Da Bugatti Veyron. Hau Koenigsegg bat, Lamborghini Miura, Bentleya. Hau pentsatzen izango ala Lamborghini bat, Ford GTA. Ostia, milioia, Hau Coquette Corvette oain ibilietena. Exemplar hau Porsche bat izala izke, baina oso forma arreloa. Hau Mercedesa dala garbi dago. Hau Lamborghini Countach bat, Audi R8a. Audi R8a baina deskapotablea. Hau Lotus Exis bat. Vale, lataputa izaxi degaten dago, Hau izango da, bai Bentley bat izango. Ez, Bentley o Rolls Royce? Rolls Royce. Hau da Porsche. Kometa, 1.000. 1.000koa kometa erostet?
Jode, behan hori festa da bilki bena. Erosten dut hau. Ondu dut, no? Porsche erosio. Hemen behitu bat. 550, 306,1. Eta bestea... Bai, hau nahi hau, eta kaso velozia abiaura punta pixka jesten da, baina kolore beltza... Erosita. Vale. Nuevo kontakto... Ez dakiten hauen segurua... Dineros y servicios... Segurua zuzenean egiten dana. Pentsatzet, ez dala kontratatu berko. A ber. Eta puteik ez bat. Ber, kontaktoz non dago, hemen. Hau dia, jendea da bilena. Seguru hau txeiten deu. All our operators are on call right now. Please try. Ba, garajeak etxiko ya. A ber, hemen dira. Ez. Hemen golpeak prestatuko ya. Ostia, behitu ze guapo arman lagatzeko. Tokia. Vale, 12. nivelea jo erdeu atrakoak egin alizateko. Atrako ze hor dira, potente. Eta baina mendik... Entrar al garaje. Suponez zatzen da, kotxea hemenean beharko lukela. Nire Nissan GTR... All that money's flowing to someone somewhere else. You really want to make it in this town? Don't pick up a guitar. Pick up a calculator and a spreadsheet. It's so much easier to sing about heartbreak and love and life when someone's fleecing you dry. But we've got something they don't have. We have music. Ez, mensaje, ez... ¿Acaso atera bernaiz? Hau, nahi bet. Musikak ezin da kendu. Ba, pixkan askatu nauen, non dago sonido. Vale. Modo tu radio. Ez dakit nondi jarrikoan zeure aurikulares. Ez dakit nondi jarrikoan zea. Zure irratian da zuna. Aleroia ez dauka. Guazen kontzesio autoa izaitea. Ia, de repente, aleroia jartzen. Kotxe hone berez alere dauka. Kapota etzai gustatzen beste kolore bat izatea, ze hortera. Repintatu beharra dago guztia beltza. A ber. A ber, bat hain nola hostia teatzen da hemen. Ez, horre nahi bada. Koño, F. Eskautua sartzeko F da. Vale, hortaz jarriko deu. Espero ez etortzea petizune bat eta purtzea. Kontroleta hoitzen, kostatzen nahi zaita pixkat. A ver... Joda de polizia hoitzen, Nuna hor... Eta... Hau izango da. Los Santos Customs, abatxo. Guazen pixka.
ikusten zute partia eta jende desente hola izkela, entzun gaude. Momentik ikusten zen hori. Apagadora. ¿Dónde mantra ikusten zen? Ze bote ikusten. Eta, bai, eta. Era zema jende gaude. 25 pertsona gaude. Hau da, ela izkeula juntatu generantziako guztio. Arrasulo dut. Zea jarrita. Neoia jarrita. Eta ela izkeu geratu eta deno batea, ebili goitaz pertsonal batea. A ver. Kotxea. A ver. Ostia, txok kotxea zeitu pau? Tuneatzeko, oso. Hau zeren duzentuz guztan, baina nun tuneatzea, ez da hemen tuneatzen, no? Bai egia, baina konponduta egon behar duk tuneatzen. Zotz. Egarro begarriz. Bostu behintzat, Bale, membre. Hortaz. Kapo. Karbonoa gustatu zait, nola jatzen. Bakarrik de serie. Pintura. Pintura. Color de crío. Es que es metalizado. Eta metalikoa se diferencia, ¿no? En fin. Bueno, clásico jarriko, Color secundario. Clásico. Abeltz. Hola. Eta emblema de crew, bueno, dijarle es que explosivos, hostia. Motor. Vale, anti-display. Escape. Sindet. Alandra, nueva. Arpo. Barkatu edaze, baina demora basatiko bozina aukeratzen, habla hostia ditzera. La hostia, GTA. Ostia, hola, hostia, kotxeakin agertzen zian momentu bateako pam, para, pam. Tío, amairu harren nivela berda, que... Oi putada, tío, hau morda gustatzen. Hau ere, hau sonada. Haure bai. Garatxo. Ba, tío, etxini berde. Hor batzu bazaden hona.
inguruatan. Ez honek ez ditzea horiten. Hau baito, epikoa. Gabonetakoa. Hau kanto bona da baina, nakaso. Hau, tio. Vale, 25.000. Tengo 21.000 eta pico. Entonces, kiss den eon. Ahí va. Faros, lehenko. Luces de xenon, gero erosiko ditut. Ez dut erosiko neoiak hortera gatzen dira. Bai, lokalizadorea jarri. Eta seguro, a todo riesgo. Bai. Hau jarrita da o ez da jarrita? Bauka. Matrikula. Horlaxe. T'es content, fils de pute? C'est vrai. Zion jendea hitzen. Nargueul. ¿Acaso ni hitzen haua? Txaina? Que ya, hori ez dut bitu. Sonido... Terra de bo. Cuidado. Hitzen. Jode, ba, jende haize jardun da ni haitzen, Gure zuzeneko haitze jardun da. Mereziz. Ai, oin bertan aterako nahiz eta. Non dagoa? Ostia, beti. Tan tararan, tan tararan, tan tararan. Tan tararan, tan tararan, tan tararan. Tan tararan, tan tararan, tan tararan. Nei kotxea horitzeatik merezita dauka. La. A ver, sal. Mira, salto. Puta, se me da coche jodido, a ver si lo encuentro. Que por cierto, atrakotxon bat junberko dendan bat egitea. Vale. Zeonik asko falta da. Etxo joa. Hostia, kotxe saltuko. Baldoiak ez. Aleroia. Hola bai, aleroia gustatzek. Seriekoak antzekoa dauka, hau ez? Zatarra. Hau guapoa da. Hau gustatzen, baina nahiko markean. Bestea blokeatuta dauzke baina. Suspensio blokeatuta, transmisioa blokeatuta puntatze. Turboare blokeatuta. Tipo, jantazo gustatzen zaizkitago. Blokeatuta. Barri, hemen zaipalan nago. Hortaz, zerta jungoea. Non dago den da bat. Hemen dago bat. Hala, guazen den da bat atenakatzea. Nola aukeratzetea, arma?
Beira ikusten zute, ez? Gestoak zeiten. Hori hau gestoak badaude desberdinak, hori ere behi ditu. Nola egiten dira. Arma nola behitzen da, hemen? Ez jukin da. Bale, ez dauka. Guazen atrako txikia. Ateitea, arpiskat kotxartu neatzen dirua zeiten dugu. Konpentsatzen dugu. Kotxe bat eroziet ibezik. Ya disparatu. Portulartzako nahi zea. That's every last cent, I swear! $1,900, ez da, guazen. Ara, guazen. Galdu ditu. Ole! Jode, deno atrako da, ja bertan etxin galitzen dadita. Nizta izanatik azizaiten tipo gura kanbotu izpatzen, baina tonteria azkarken du diot eskopetazoak. Arba, zengoet, zeuek esan. Zengoet. Opziotako da, aeroportoa jun, abioen batu hartu eta haber zeiten detan. Aunque teklatuakin abioia, hostiaz. Beste opzio bat, Monte Txiliat, hemen inguruan egon berdula, hemen. Monte Txiliatea jun, eta parak erezitik zautan. Hijo puta! Horregatik ezin da onlinean gelditu. Iraikoa... Horren, iraikoa. Beste da Monte Txiliatea jun eta pareka ezen saltau o pisketzea altea. Beraz zeuk ezak, zera zuten egin. Behiratukoet. Haindik ez daukezute ikusi. Bueno, jungo naiz aeroportera. Ocurrencia. Está onlineko. Pentsatu onlineko, atzaba. Aeroporto da hemen. Korri bertuko ginateke. Agotxera da. Oaindik ez da zuen erantzunatzea ezatzen. Horretik eta ikustatzen YouTubeen zea. Urrengo dago Twitterretik dengo. Bak izuetako akazuet Twitterraz da gamoan. Ezken YouTubeen zuek idatzi eta izugarri tarratzen dugu komentarea agartzen. Ni badakit ikusten dut eta zue separetan zuzten ikusten eta jantzun después zein galdera baina zuen erantzuna ez da kazutzen hoi da YouTubetik etxeitera gustatzen horretik bat gustatzen da Twitch zuzen eta por cierto, nahi de jakitea zenbat FPS-etan doan, zeirutze zaitez doala 60an. Ta kaso, 30 ez.
Ikusiko zute zuek akaso Frapsa, baina segundoetan ikusten nahi. I hate getting up early in the morning for work. Shit, yo! Erralintz, segiritzen euskara, eta ustea eta laura hauen arte zinea da, kalitateak etxe berdillo. Hombre. Baitare zein naiz, emititzen nahi naiz, hortaz. Emititzen nahi zeanean, betire zeiten da. Kalitatea... Ardot alta jarri. Alta. Alta jarrikoet. Eta bain, errezagildi berko luke. Gutxen ez otamar FPS izatea. Kau, hori gero da zuzenekoa nahizeanean beti ere gehiago konsumitzen du. Ze hostia. Kauen... Ai, berriz sartu behar nahiz, jolazia. Bueno, sartu bitartean. Sartu bitartean ikusiko dugu. Komentarioak, bat zaude. Venga, mea. Nahi introakin. Jode, ja seira gobi gutxi, Ja bi orduta guaz. Ai, enaiz hartu mandoa piztuta. Kaguen zotz. Arta zan nahi nunda. Abioia lapurtuzko mandoak geniltzea. Right. Amabigarren nibelea azkara jabatu behar dut golpeak aktibatzeko. Ze golpeak inerazten da bat dirua. Hola zon. Porque akaso irazten duzu $4 milioi golpean. Esango izu, Niko milioiakin zenba gauza inditutan, 4 milioikin. Trevor. Frapsen hau txikot. Interesgarra irutzen zen. Eta bueno, baitare tarjeta grafikan drivera ez dituzetela aktualizatu denbora da. Aktualizatu berko nituzke jolasa ateratan normalean zaiten dituzte. Driverak atea pixkat optimizatuta jolasantza. Hortaz, denbora mordoa da, ez dituzetela aktualizatu. Bezkeinean ere partez. Ikusi zute pixat tardatu iten dula konektatzen. Hombre. Baita ere ibilgoan jende pilakin. Arraro da, atzo. Ordu batean, gaurko ordu bateko zein omen da. Irekia jolasa. Eta... Oio non dago? Handere txan. Vale, garajea jongo geha. Eta... Pantalla beltza ikusten dala. Bai, egia. Arrazoia. Ber... Hor jarrikoet. Hau... Eta berez ikusi berko litzateke. Kaso frapsek edo zerre baita egiten dio. Ikusiko da, Steam jarrikoen momentuetan, baina ez, beltza ikusten segitzen da. A ber... Bai, beltza ikusten da. Zer raro? OBS zoratu zeitara.
Ez dut ulertzen ze gertatzen dan. Bain dugunen, hau ondo ikusten da fondoko hau jarri duen. Ez dut ulertzen zeat ikusten dan beltza, oantxe gaina ondo funtzionatzen da izan. A ber, momentuetan emisioa moztuko dut, baina oantxe naiz bueltan, Segundo. Bueno, bueltan naiz, ez dakit, ez da ikusten. Jolasa itxikoet. Eman diot izteko jolasa, eta berriz sartuko naiz jolasea. Baina ikusi berko litzake, hau jarriko bitartean. Mandao, Grand Theft Auto, jugar, eta ja zuzenean onlinea sartzeko mango jot. Barkatu eragozpen hau. Ez dakizeatik OBS zoratu zeit. Aberroan ikusten da. Bai, bale. Bale, oain bueltatu da. Ez bada ikusi, bueltatze, ez bada bueltatu esan. Baina, bueno, ni behitu eta OBS-en eta badao, así que... Koño, baina behira zer dagoen. Ez da gizuet ikusten nahiko zeaten, behiratukoet, bai, ikusten nahi zeaten. Horta, socia... Nirse, ez. Baina, ez que sortzen nahi diak kriu bat. Launak ez dauzkatzute, baina, bueno, de Prodigy H jarrizkeo, zean goiz, guztu asko ingoiz zaituzte zean, arreatu. Encontrar crew, eta nola hostia iten da, crear crew. Itxan. Ondi sortzen da crew bat. No, solutuko este amigo. Bueno, hori behiratuko eta ondo, zeureneko realdetik egin berdala. Krioa sortuko duk gamera untzikoa, eta bueno, hartara dano batera ibildiala izateko, eta denok kriuko kideak izateko. Ez dakit zertago hori oso ondo krioa, baina bueno, uste errezago iten dala deno batera ibiltzen. Venga, kargatu bai. Bueno, bitartez behiratuko, Harria zuen. Bueno, Euskal Gaminek ezategu nahi desuna nigatik. Bale, ba. Aeroportua joan naiz, nahi ditut hegazkinak eta prau. Hain mandoa piztuta daukat. Abarretzaiten itzaltzen. Zeko, autoak eta gidatzeko mando asko zoetu da. Gero disparatzeko eta orduan, asko zoetu zean, ez? Xagua. Dudaiga. Beti bezala eroria jolasa Euskaltel puta honen konexioa potrotaino nahin da. Bakarrik eroitzen dala. Konponduta hartzen. Bale, perfecto. Guazen aeroportua. Aeroportua zartzen gara, polizia guztiak atzetik segituko ditugula. Bueno. Lortzen detan
Mandoakin funtzionatzea goen bai. Vale, kamera aldatzen da balez. Vale, beti ez da. Hau eskutre no matek bale. Mira, mira. Alare bozinan etena dia gero, Explotatzea. Helicóptero de control sonoro. Pero es un helicóptero de control. ¿Ves? El helicóptero. ¿Qué no ves? Algo así, ¿no? No la había notado. ¡Yujuju! ¡Pollo! Bueno, perfecto. Me inquietaba a otro lado. Cuando se ahora como vea, agarre como vea. No sé cómo está ahí, pues. Voy a mandarla a ver así. Sí, hostia. No sé por qué clase. ¿Qué es que ni está uno? Hemen behiratuko behin aber helikopteroa da, eta ez bada, aber egazkin egotan da kartelezka. Pesado bat etxon ikustu zen. Ustek ezin da. Ez da ez. Vamos. Helikoptero bezateatzen. Ahora diré zaitez zen. Zea, bli bate erosin berotet ba, ose, hostia. Hauek gai, dekorazioak
Ahí va. A ver, internet. Viajes y transportes. Editas Travel. Milioi bat euro. Lagu dut zaila, hau. Berrehun eta 40.000. Dira, bendi diruik ez dauka. Tantararan, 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 tan. Ahaztu. Hau zerrena, koño. Tankea erosi lehizkea, Bueno, 70 nivelean. Barko bat erostu. Hau bicicleta. Coño. Hau zertea. Kotxe berezia. Baina lan bat. Raro itzizik hemen ez agertzea. Gracias. Agua de lago. Coño. Bai, hemen ez da erten bat. Ba, hortaz ez dakit dena joan. Konpontzeko tailar bat uste hemendik hartu da hori. Kotxea konponduko dugu eta jungo ea Montetxuliatea parakerismo. There you go, all fixed. Vale, hortaz. Online ez opzio daude. Vale, sortu behar dira. How was it? Yes.
kilometroko bidaia. Venga, hostia. Jokan behar da. Egurra banatzen, ikusten duten. Eta nik agazun berronetik. Bueno, lehenengo nahet parakatzen hain, porque GTA San Andreasen moratzen nahi zenbat ordu pasan dituen. Altzeko mendia pentsatzen monte txilean izan, mala bere. Eta zenbat ordu pasatzen dituen mendira igo, izileta arte, eta antzeko holako rampa batetik salto egin eta ero para ikazea. Baina orduak eta orduak pasatzen dituen. Hortan eta kasinoan dirua eraz. Bain bu, hori bezala. No, kotxeak azia eta makala ya. Eta mila baino gutxo bere joan da. Momentuz da. Bai, duken harrapatzen dula. Bare, baina. Ez que geroko kotxeak jortzen dira kotxe batzu gola tupatzen. Gaina modifikatuta eta golazeko kotxean egartzen kontornoa eta modifikatzen dituzu eta iten dira pepino batzu bere. Eta bueno, hau da Los Santoseko desertu alde. Txokon nahi bat. Monte txilea, hori zama? Ez, algo pegan, asko. Ez naiz behar india abatu konektak, ez. Ez dakitena norako motorra nintzen horrela. Zergatik motorrakin nahi paskari gotzen zen. Hortako motorra kontutu hartutu horretu. Nondiko motor bat hartutzen nahet. Lapurretan dira, lapurretan dira. Hau autua da. Derecha arrancarla. Ahora pentsatzen motor batek asko zula, bale. Gauzak mutu dira, baina ahora tenemos autos muy cómodos chileadas mendian goian anor ikusten duten mendira kotxea Entuzamen alkartuekin Kurgamaten pasatu eta rangon dena ditzu
Marra Rally San Andreas. Vale. Guain hartuko. Bide printzipal. Eta mendiko. Oso alper bueltain detor pixkat. Pero uste lasterketa gaudela. Lasterketa ikusi dut ze. Zuzenako pila bat eta ingo lasterketak. Baina ikusiko zute nola den bizikletakin lasterketa hemen festeko. Hori. Bau, mendia festeko. Espera. Eta hau. Aukeratzen zan. Mendia aukeratzen zan. Ez. Nondik aukeratzen zan? Esto es error. Bala, honekin hau. Txoin? Eta, a ver. Ez ezin da, mira. Bueno, suposan zete pareka eza jantzita bukotela. Ez, amena. Nola da bukaia? Eskuez. Aberez. Zenekin iteza. Eta hau txota da. Ez boratzez. GPS-ana. Bai, M. Ez daki non ze boto idan, zean. Dario. Vale. Arda jakiteko paraka esan ez dauka, no? Bestela... askotan saltatzen zu, eta eroko hartzea... behandu didala, eta lurran kontrasten hartzea. Paraka ez dut. Epa. Ontu. Gero goitik behatuko ea pixkatean paisaia ikusten. Bertanya berdua. Eta... Iria handik etorria hortik
uste eta amendik kruzatu dugula, horreko baieratik, mirakin puntatzen izana. Amendik etorri gala hor azpira, eta hortik igo hortu. Salto nolekin da, ikusik. Eta guzkia ateatzen nahi. Rantza eterakatu da guztia. Eta bezalatik da. Decente ikusten da, Ostia. Renderizazio distantzia decente hartu dauka. Eta hori, eguraldia dagoela belaino decentekin. Hemen ustek dala, bai, hor da. Kotxeakin egin model. Horrela zartu. Separen ez ez dakit nola irikitzen. Eta hortik ez saltatu lehizko. Hemendik ingo da. Ba! Seguro nizile ingo naiz, Ego seguro. Bai, Barguren ja etxean dala. Sorpresa hori da Iker Barguren youtuberra, beste youtuberra izango dula, aukera. Aukera batea ibiliko gehala. Ibarguren entzuten nahi baina izen prologa pasatu zak eta Mumblen konektatuta gongo nauk GTA-ko ozean. GTA-ko atalean. Mumble gauratu eta hemen dago. Arratsaldeon Iker. Bai. Arratsaldeon Iker. Arratzuten dian. Bueno, Mumbleren dago, bea. Eta beno, jungo ea mendik. Alde ba. Nahi zakatu. Kotxea berentzaio, gero kartzen. Oso ondo dago, Distantzia, errenderizazio distantzia oso ondo dago. Era non mi saltato. Zerda, piscina? Piscina nada zertu naizea, Parak ezaken du eta zeiten. Mario, piscina hori? Bai, baina gutxa. Oye, ez dela zaten joan, zertu nintzela parak ezaketu eta piscina bat erritzen. Oida. Aterrizak gara.
A ver, mugikorra, ¿ves? Lista de actividades. Omenez, kontaktuta joan. All our operators are on call right now. Please try later. Zergatik ez dira atenditzen. Horretan ez dago eskalatik. A ber, hoen barkatu gara zen momentaten, boipetik, Mumbletik. Iker, nik ez da entzuten, Jun, konfigurar eta asistente de audiotik. Eta hor, egin, konfiguratu. Ba, ez dut eta zeiten. Iker entzuten. Bitartean. Entzuten nahi. Mendi ireitzen da. Mutuak agetortzen dira, ze hostia. Kotxea ez bada apurtzen. Ez ez otartzen. What you need, boss? Some wheels? I can bring them round. It's coming at you. Mekanikako ekartzen dit kotxa, egia, diskotutan. Seguro ahi izan berti oso kotxa aportu danean, edo alertu benean, hemen. Nire superauto. Kamera, mekanikoa. A ber, zaiatuko ea Mumbletik, baina ez dakitetik, arrazun bat dauka, mikroak egin bait. Beak usteet entzuten biala, gerrek. Bitartez. Kotxe kaskarra da, ez behar katazen. Amea, goma garretzen. Gerraboi gabe, gerrezildarrana, Eta azpeitearrana ere bai. Goma gerretzen dut. A ver. Vale. Bagus. Tahu kontrol dia. Mau suara itu.
Arazoak izaten nahi da Mambleki. Baina, bueno. Ez gau konpontzen Skypeetik egin gaude eta. Zara, dutxaran bat bera ere eskusetzen. Berba. Beratuko dugu. Tipari flipatzen. Ai. Irain naiz, Mamblen, aberrikarek. Zozela zen, hau gorria jartzeko azirana, arazo hausia izan genuen da. Gara, zata bat entzuten dut, ez dakit bea da. Baina, bueno, Skypeetik sartuko bea, eta listo. A ber, Skypea sartuko naiz, barkatu zuei, oain zaion behar izatea. A ber, deitzen nahi naiz. Ez. Oain nahi naiz deitzen. A ber. Bai, oin. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai, jo, Arazoak, Bai, Mamble honekin, ez zekiat, ez dik hartzen, hau gorria izate bai itzaiten hau nion da, ez dik tentatzen. Ziraten izen ginean arazo hori. Bai, baina, konpondu lehen genin, baina esken hau gatzen nola, bueno, hain utzin goiat, osea, Vale. Ni baina hain zein behar diat, ez? Bai, prologa, lehenengo elurretan dan hori eta ja nahikoa dala usteat. Bueno, eta lehenengo misioa zeak egin berdana, lamarrek egin berdana. Bueno, ni jute ite jongo lan. Vale. Izen moduz guztua, no? Bai, guztua. Nik lan gutxi lidat zalen, kago. Dano, jakin dezazu, lanean nire zuzeno ikusten jardun da. Hazein produkzioa. Ete digo. A ver. Eta baina azken eguna nin, bi arrasten hau beste tokin, osea a ver. Behiratuko ja bitartez kriua egiteko, kriua de klan bat bezala egiteko. Bai. Eta behituko jat hori. Bale, ni, a ver, eske justu, nola atzo formata egin nian, oain Steam haide jaizten de todo. Bueno, ikuslea pixkatean eukiko zute, esateko, leheno jarri zuten fondo hori. Eta bitartean, zaiatuko naiz kriua egiten, eta hartara zeuk ere bazabiltzate, zein goizue. Kriura sartzeko aukera izango zute. Registratu daiz Social Club eta hori dana? Bai, derri horradek, Social Cluben registratzea zeiteko. Nolai, onlinean ibiltzeko. Nombre deitik Crew, Game, eramzia. Hau, zer da? Etiketa GEI, bindiko bat. Ze kolore jarriko zau?
Berdia jarri harko jok. Ez gaituka ikusten, gu ikuste jaunaek... Bai, ezke internet dek, guain, nabiliena. Vale, berdia jarri zuat. Elegir tipo de crew. Parlanchines, temerarios, rebeldes, soldados o estrellas. Rebeldes, ¿es? Hombre, beti rebelde. Vale, eta... Lema de crew, ze jarriko jau. Euskeraz bizi nahi dut. Vale. Euskeraz jolaztu nahi dugu. Hoi da, hoidek. Vale, eta baintzio kamen crew barroan nivelago teituk. Batetik egun dala ustean maksimoa. Zertasun berraiz... Guk zehazteia hori, berak? Ez, igotzen juteiz. Gauzak kriurako gauza egiten juna ala, igotzen juteiz. Hortaz, jarriko eskia hau... Bueno, hau utzingo jau. Hau zuzenegoan ez dira izango ze jarriko eskia hau, urrongan bio jengo eskia hau, zera. Zedek, batetik amarrekoago jendeai, zera bat, titulo bat bezala eukikoik. Eta 11-atiko gehikoak besti titulo bat. Bale. Ni oentxe hasiek historia. Vamos. A ver... Venga. Kusita uka leheno jolaza inoiz? Ez que nik PlayStation 3 eukin nia, baina esanen nia euki. Ikusi ez, ikusi leheno jolasten. Baina esanean, historia eta ez dakik kampaina. Ez. Basekia zerbait Michaelekin eta baina ez, gauza gutxi. Vale, ondo. Gozatuko. Lauan jolasten hasi dindo, baina nien bukau, ziert. Oize, arraro egiten nahi zaiakoen teklatuekin da manejatzen. Ik baukak ez, Xboxeko mandoa? Bai, Xbox One-en asekat, ez erosi mutiak, hoeto 360-na, porque kablia solta bitek. Ezin dekin alambrikoa jolastu. Hor. Ze hostei mierda. Bueno, eta jolaz barruan, oen bai, ikusikoz dena. Espero bat bentsat. Bai, ustena izate. Oain kriura juntatuko naiz, eta eragutzu izuet zeuek nola inbar dezuten kriura juntatzeko. Ostia, arraro badek, Ningenean petatzen lehenengo unetik online egon gauanik. Pentsatzenean, hainbeste jendekin, abalantxakin, zerbitzere pikuta jongoituela. Zan diek, hasieran zea jundala, gaizki jundala, baina gero... Bai, baina hori. Alarean gotatuik. Bai, oso ondo. Nik esan nian atzo, nik enula nahi izango, sistema administradoria, porque, vamos, eroa ez ere hilko ituan. I hemen ze, blow the door eta ze hostien behar diat. Zea, mamilok, kubritzeko kudek. Ez, baina hori baino lehen nuen niok, oantxe, ze hostia. Dirua jasodek? Bai, ja motxilekin hemen itxok. Eta zer zaude, besteak kubrituta bezala zabek, ez? Ate baten parean. Bai, junberraiz zea batea, kobertura batea eta kuman. Ez, baina hori baino lehen zitxauden batzuk arrapatuta, eta, nik bidali izkiat armaioa, to the closet, eta baina esatezeak blow the door, bai, fletxak, eskuinoko fletxak, gora eman, eta mugikorra irikitzek. Horrekin mugikorra manejatzek. Press, vale. Jode, macho. Vale. Kostata. Inglés ez dauka jolaza? Bai. Zerraro, nik berdea zeko. Ni jarri diat, inglesez, Bale. Hortaz. Kingo jatenaek, online, Reeves.
Vamos, vamos. Let's go, bitches. Hostia, musika oso ona ege. Bai. Atentzioa jartzei, kago dira. A ber. Kubritzeko esan dek ku, ez? Hau ikusi alena ibide izela hor. Bai. Jo, eske, ez zialetu eta ibilin dago bueltaka eta zio, hostia, pentsatzen ean, kubritu hor zuzen berko zala. Vale. Riba sortia baina borratu indepeztea. Vale, ya diru hartzen. Isabel, teklatu eta ratoiakin edo mandoakin abil? Bilakin. Bilakin. Mareatuko ez. Bai. Oitu arte pixkat igual, ez? Bai. Ajustes. Es que un correo a verificatu behar eman mendia zeiteko. Reenviar verificación. Verifikatu behar korreua zeiteko. Kriua sortzeko, joder. Euna, hemen, keston tirote guazek auta. Alde patik! Kauen, dio. A ber, grafikoak ultran dauden, no dauden. A ber. Nik ezin zian dut ultran, porque emititzen da danak, akaso emititu gabe ondo kongo ziak, baina emititzen bentzatez. Nik automatiko driverra beha jarra zaizkiak. Detetatu jokua, a ber zein zaiaken. A ber, graphics. Pum, pum, pum. Bai, very high, ultra, very high. Epa, vale. Vamos, vamos. Oh. Hostia, lurreti disparatzen, me cago, tío. Sortu deki Games Social Cluben hortzea? Bai, ikeri bezala. Vale. Eta aktibatu dek? Bai, listo dita sekat. Vale. Osa, jokua instalatzeakoan eskatu zeiak guzti egin dira, vamos. Vale. Ikeri irukin? Nola? Ez, ikeri. Vale. Bai. Joder, basaude. Eta zio beste bat, Ikerri Baretxe, Ikerri Beiro, Ikerri Bran. Joder, hola izango estepa, Euskal Herriko izen esportatuna. Hauen dio. Vale, bihar du jatzea. Hostia, lujuzko etxe behar dela. Bai, osa, eozien etxik ez dura, jo. Eta 12. nivela. Oidek. Ese nivela tala, bakarra, lemesi ba. Boia kotxean itxok. Bitartean, a ber, ikusten nahi zeaten zuzenekoak. Vale, ikusten nahi zeate.
Urtzi izatezikan saltazak zeatik, menditik. Saltaia da. A ber, ba. Bona, Gidatzeko azeitek, mando egin ez? Errexago, no? Bai. Oen daukatrebitzen lotzea. Sartu erra izen mandua piztuta jolaztea bestela ez dit rekonozitzen. Bai. Puen hau da normal bat atra. Toma. Joder. Yo nahi, erropa eskegitza jupilet. Bai. Etxe, deberías eskat. Bueno, gitarra ez gure goea atrakatzea hau, irudixen gehiago bat izan juteko. Bako eskotxea bestaldeaka, ezkarro sartzeko zeatik. Piloton aldetik. Welcome! A ver, zero zileizken. Zer ez. Eskopeta honen. I know the drill, okay? Calm down! Ega, hostia. Ja, pu. I'm hurrying! Ega, hostia, dirua. Denda txikitu gehiate, That's every last cent, I swear! Vale, mira 2 puta madre. Ai. Vale, kapota. Zoberren polizan kotxea, gaina. Venga. Pentsazeta hona atortzen nahi da. Atrakzio partia, hemen ez gara polizitia. Hala, perfecto. Ya hay niveles y gota. Mato. Ya no se me dio el último botella. El coche aquí. Te mandaré el dinero cuanto antes. Tipo acá en Gala. Efectivan $1,000 eta piko $1,000 da más. A ver, no tengo. Métate. Me quedito ahí, llamar $. Ah, o primera vez. Mira que pista, ni verdad. Agua que te irá.
montaña rusa horbean dago. Denbora, nik zaten hain zan, ez hostia, hau ez da altzen, ale, baba. Hostia. ¿Qué persona está? Se filtra. Deskasa izan da, ez? Eta ondio nire kotxeatzen izango gaz. Oh my god. Hey there, I'm hoping it's gonna be a nice weekend. I'm hitting the beach. I'm kicking somebody's ass. Oh my lord. Are you serious? Vale, Patty. Coño. Está como motor. Main di kecil gue agak. Emperra tua tak kecil. Sekalore goreng. Ini adalah bisa. Ho saltado de mi barril. Por la carretera. Un poco más de izquierda. Jag sa det just där eller vad säger jag? Ada Portugal de Amones. A ver, helicóptero que tenía. Los furgones. Pues blindado, la porta integrare selezione, diventando di due a rispettare i sono da. Di 200 per Yo come te voy a explicar. Hasta que alguien a ver. Dirigir calor. Aparte de Abuelo mango sartu bezala.
Ba, ikuste jat, portatian zekat YouTubeko kanala jarta. Nik ere etzeskat bi monitore, baina, bueno, bi horren arrezeskat. Ba, bigarren monitorean apetzatzeko, batzutan... Inatxe, bortxertxe, aurratuta... Hartuta ero... Garazo, Autorregalo. Autorregalo eta erostuta... 4K-ko bat. Gaur gan ikustenean, lareun da bertamarra euro zituan. Bueno, beste ez, lauka izateko. 4K eta hota sortzik bat. Ona. Eta txartelak emateik, txartel grafikoak? Bai, izan zeak, epean behar, txartela baino batxua 4K jolaztu bezkela. Hota marra FPS-etan izango, eta kalitatea akaso testurana beste gauzatzena ultran ez, baina... Ja. Eta panela, IPS-a edo bakik, hori? Oten edo... Zakiat, hori. Ez que nik zekaten monitoria, IPS panela zekak, eta beltzak ez dituk beltz. Oda, dituk, joku oso beltzetan adidez zean, alienena... Isolation. Oire, Isolationen, enian atzematen fondua, aurrekoa, atzekoa, eta zeok hortikan partxen bat utilidade bat zeok, eta horrekin mejora hundia, baino, jakina omendek, joku batzutan, beltzak eta panel IPS hau ez diara ondo eramatu. Eta bestea nola, TNS? TN. Usteat hori dala, bigarrena. Oin, nik zaukat IPS bat, LG bat. Eta, bueno, enau asko ebiliko lazi iunetan, behaz. Kaso igual Dark Soulsen, baina, bueno, moldatu izan. Ni Dark Soulsen ez diati igerri, Alien Isolationen bezala hor bai igerri niala, dena beltza ikuste jat, Dark Soulsen ondo. Ez den daukere jatzen behitzat. Persiana bera jetxi berzanian, baina, bera, ez tekit, hola bai, baina. Eta baina biziada, kauen, dio. Aeroportokoa zea ez dut iriki berro, oso ez? Baina sartuko nagoa. Venga, tío, es que helikoptero bat o abioi bat nahi atoka. Es que leheno presioak ikusi izkiat erostuko da milioi terdi, baina buru zeio. A ver, que logikoa dek abioi baten milioi terdi bale izatea. Por cierto, gutxu, oain ezaueanean, azaldu ziten mezu bat, mapan azaltzen dielak, burgoi blindauak eta atrakatzen. Animatzea izitute maio bat egitea? Bai, ni oentxe psikologoekin nitxok, eta ja bukatzen ondek. Psikologoa eta honite Lamar eta Franklinena eta ja librea egiz. Oi, eta unua saltatzea ziok. A cerveza in the sun is all you need, you know? Ya lo sé. Zerrekak, motxila o zerrekak atzia? Paraketa. Eso baina prepauta. Ez que leheno motxo txiliaten hartu ya. Ja, parakatzen salta jatenean. Eta, oen mantenit ez. Iba zerrano, amenez. Ja, horra, abi bakarra ziok, ez? Bai, baina horiek ezin ditu gartu, horiek dekorazia ditu. Igual nivela handigoa izan beharrek? Akaso. Eta nibelak? Nola jotzek? Nibelak nola jute izi jotzen? Gauza behin ez. Ratxio, konkretu. Niontxo bigarren egite jo nau, atrakoa endiak, eta baten. Bai. Oskoa endiak oso, eta poliziatik izkapatzen dira atrakoa izan, eta munduan antzitzik endiak. Vale. Zenbateko deleia jarri jok, zehai, bideoa minutu bat? Ez originala, behar daukana.
por defecto. Es que guantxe ikustea, salto acrobático fallado. Artikoan un sortzen da, ikatu jateta bat. Hostia, kotxean martxan zipala egin dut. Eta helikopteroa. Mandua jartzeko nola indek? Opzioetan esan dek ez? Jun berdala aktibatzeko edo beha bakarrik? Mandua inberrez, jolaz ez hartu ja mandua aktibatzeko. Hori bai, vale. Toma helikopteroa, lanzako tuzak. Da, hondik etzauka txaleko balistikoa eta orduan bitxua kontak. Epa! Coward. Eo nahi ba! Kotxea nahi da, tipua hitzeiten nahi dek, irakurri nahi dira, dena nahi dira eta ezin dek. Gaina, ostia, inglesa, amerikano... Jerga... Niga, no sé qué... Por eso una pena es que Gardera o sea, se había traducido es que asko gatuko dikin. Bai, asko. Tor bat erosio. Osea, mendika motorra bazkago gara ibiltzeko. GTA San Andreas zen, osea... Demora guztia motor. Zauia ba. Mereziko jat. Txuri gorria, txuri urdenean joan zehazte. Este galdat. Edatzi gare. Ja, basika gogoa, bukatzeko historiak. Online jolazte hasteko. Bai, konbidatuko hau nik zea partida. Bai, porque servidore ezberdinetan gaitu bigoa, ez? Bai, zehorunez bai. Mekanikoai eskatuko zoatek hartzeko erosiatena. I'm on the clock. What you want? Some wheels? I'll get back to it then. Ai, etxea joan behar dut. Zio joan behar. Bueno, oen polizia ezin behar. Epa, I freno mano nolaik, manduan? Kago dio? Azeleorean gainkoa. Ah, vale. Nitazia jotzen gozoat etxaskarko dugu paso. Guelta guzkeitea. A cab should be with you very soon.
Eta diru guztia ja gastatuek? Ez. Paso, oinezkutean. Baina esan nahi dat, 500.000 etxian, eta gero armak eta erositu bai, ez? Jode, 150.000 zauzkat. Bagarrik. Ja, osea... Bai, zonbitu Ahorra. Bigarren nivelea hilo, atrako ateitek eta kaso 4 milioi irabazteik dutua. Ja, zeitu da rekuperatuko. Eskartzea, ez? Milioi bat... Eman izan, vamos. Where to exactly? Bai, laguntzeko. Enjoy your journey. No! Uff. My paddle is kissing my metal, so to speak. Easy. Vale, estoy nog millet. Así de saltar 8. ¿Y polizia salde egiteko zein berra? Taierren batean sartu hola o...? Ya está, vale. Es que lehen egin behar esatezan kotxean kolori aldau, ustik ze... Euskadi gaztea jarri aldek. Ez dut batzen. Hostia, zaiatu nahi. Nola kentzek musika? A ver... Kotxea no? Bai. Tabula hori eman eta mantzen du. Eta horra zaitzen dekena, xaua moitu behera. Vale. Hanik guztuko ezean, ziontatik musika kendu itako. Vale. Gero kampainako akaso molestaitik, baina... Ez que ez dela... Zazartze zibe, nola, doperraitana eta... Bai, ja, bai. Grafikoki pasada da, pasada. Eta konparatzen hau eta hau eta... Oxe. Eta baita grafiko esan parte zaunik itzea. Ze daun kontenua, zenbait gauza honen pantalla, da gauza honen zentzea. Bizitza, no? Alderantz, bai. Hori errekursoak entzila. Vale, no sé ejecutiva. Online jolastiko eman zeot, a ver, zate seguen. A ver, Nersia miembros... zein dek, ekribuaz zartu haiz? Txikia zein diat. Oain, hain hauk personajia sortzen. Bueno, deke, aceptatu egin, ere informazioa. Etxeak inun agarri. Osa, leheno agertu notifikazioa agarri. Starteman. A ver, start eman, bai? Azaltzea menua. A ver, start. Mapa online, amigos, información. A ver, nahi, Eskape emantzatuta. Hori igual pertsona sortzea. Vale.
Bueno, juntza jako. Online, play GTA, go. Batu frenoan gaineko puntuian, gero. Frenoa gainekoa. A ver. Jo, aita eta amana zer dugu, broma bat, ez? Da, ere gitxura. Zenek? Gero puntatzeak. Aldatuak doala. Cirugía plastikako zonak eta han gitxura aldatu. Osa, elegitzek, aita eta ama eta gero zenen itxura gehiago. Osa, aita na, o ama na. Jo, pixkat flipa gaitu, ez? A ver. Tano jarretzea, torre. Turn left, turn right. Sweet Jesus! Qué guapa. Watch out, babes. You're gonna cause a traffic accident looking like that. No autographs. Joder, vas a pillar, Hipster. Me roba. Es que pasa y te dice. Qué bueno. A ver. Todo guapo, joder. Bueltatxoa india bizile. Aldatu dituk, stats edo, bueno, nivelak aldatu dituk edo daun bezala jarri dituk? Daun bezala, laia. Gero azken finean, ibilita denboakin dana euneko eunera igotzen zen. Vale. Tope.
Ja, konektatzen ari gela ematik. A ver, loading online. Pixka tardeitik, Do you want to skip the GTA Online tutorial? Yes. Tío, Abni, Progress se ha suscrito a tu canal en YouTube. Vale. Hasta lo siento, vale. Vale, konektatzen nahi deke. Osea, txekiat. Gehitu behar deke, no lehenko jaun? Zean berde. Nola ez. Botoiaman start eta hor amigos. Pentsatzean ere eskaera ukiko duna. Vale. Baina, abrilla idik. Epa, hola, qué guapo, ¿no? A ver, start, friends, no friends. Vale, ontsu bigalduko. Request, metxok. Epa. Friend request, the Prodigy. Eta, this user is not showing friend information. Accept. Listo. A ver. A ver, txazinei. Joder, kamiseta eta prakamotxakin. Eta brilla idik, kago, tío. Ba, horta zingo jatena, Bo. Joder, ze ondo ikusten eurilla, tío. ¿Qué pasa? Flipatzen hain, hau. Bialdu jazia, kriurako invitazioa, aiatu zai. Vale, eta nola onartzeiat? Etxaiat start eman eta hor. Guztara start online. Bai. Eta... Jobs, friends, friendlies, crews. Crewsea jungo bai. Invitations, bai, emetzok. Gamer. Eta honik ingo jat, unirtzea partida. Ire partida ina usartzen. Vale. Hala, bai, jazta. Gamera un txiko partenak. Eta eskoneta bintzaiak. Eta oain berz sortu behar diat, zera. Pertsonagia. Bai. Zekat, leheno sortu jatena eta beste bat sortzeko... Bai, ezki aukera uzka pertsona baino jukitzeko. Bai, eta esatik, nik hau nahi da, lehenokoa. Tope guapo. Vamos. Jejeje. Nire partida zuzte. Vale. Nik aurrena... Arman bat, erosi arkait. Hain pistola batek... Txan. Gongaitu zara. Ammunition dala, arma... Vale. Azira gainea zauzka. Rifle batzuk eta pentsatzea Reserva gatillo. Reserva gatillo. Anilla ontxe, a ver. Bueno, zuenik ez. Eta mapare handila, no? Ikusi jatena hiri... Bai, ez? Vale, ja agertzen nahi nauk, Lehenoko izkina. Vale, listo. A ver, entrada al garaje. Kotxea ontsen nauk ire parea. Vale. Toma. Me cago en 10. Sí, hostia, Menos expuesto nitxok, ¿Ves? Estreitzatik erten bezala intzi. Zer jokutik? Onlineetik. Zerbaitik azaldu zi, baina, karo, korrik egiteko nukan ematen. Eso esango Windowseko bakik emate jokenian bat baina hiru aldiz bote. GTA-an oharra bat, izan dira, akin pasatzen du. Zea, mandokoa. Vale. Ni hemen, bazpare eskuta hori nauk, igual norra etorre eta katza hasiak. Eta eurila idik eta atzerkilik atzakat. Partida berdinan galduela bintzez, komprobaia.
Pasada de que brilla nada, Osea, ze ondo inda da. Buah. Kotxe hartu eta ja. Mapa nola tek? Start. Escape, vale. Bueno, ez da. Hemen ammunition basak. Vale, ontsen da. Kilometro bat da. Hemen faltako hain Dark Soulsen bezala hor kaso egiteko zaiek. Animazio horiek. Uste badodela, Bai. Bai, ikusi etortzen aukenean kotxean nahi dut. Nondik etorreko ez, a ver. Ikuste hau. Vale, honitxek. Eta txapelak endoik? Bai. Ze edukatua, A ver, ammunition, Oia musikita. Epa. A ver, jarria primera personan V-ekin noan, ez? A ver, iri behiatzeko. Que cabrón. Horiek ezaletena fremuen jainen. A ver, Denda, arma. A ver. Hola. Apa, zaldeon. Epa. A ver, nahi kutrekeiak ez. Ba, ikusi ja, leheno, idi, zera ez, mira eta bako gauzak, Kristan raro itezaiak, teklatuak initia gauzak, A ver. Mando egin. Bai, eso beto. A ver. Hice de todo. Ah, vale. Pistoleta materia hartu jarko, ja. Zer? Eta norbait, kaza batekin? Hostia. A ver. Vale. Este que está cero sí, a ver. Es que esta arma pillas, Bai, ni flipau india, osea, gaina sartu eta lehenbizko gauza hori ikusia eta ni, buah! A ver, eta granada batzuk? Ezin dek, you need to increase... Ezin dek. Nik ustea honekin neko. Hala. Airek. Let's go.
Bai, bai. Vale. Albo batea disparatzen mak, azkarrei. Welcome! Why, hello! Vale. Apa, Zaldeon. Ez di puta kasi egiten. Sí, beira, nerekin note saltazio. Zengo jau. Apa, ez zer asko zegu, hola, Coca-Cola bat. Hala. Preciosisa, zauzkagame. Ez da uste benile dena antzekoek, Bueno, ya... Ate asko beta. Venga. Apa, gazte. Oh, good God, no! Yo. Barkau. A ver, eman dirue. Karrenea. Arraskarri. Ze hostia idek hain beste tekleat, bat. Zein dukoi? Zitio hartukoi. Vale, hartau. Vale, hartu jat. Bastarre polizia, Tiro gai? Nire akau intziak? Me cago en Dios, zein nuen hori? Etxakiak? Sekreta bato, no sé. Ba, holako zuze, sekreta bat, Ba, eta io hain una saldu aiz? Europarean, Bai, hor gada. Ez tia asko iraun, ez puta madre. Amen, bidekorri, Bai, nondik agertuek tipo hori, osea, igual bate kanpoan ambilardik. Bai. Hortze hori ideek, ez? Bai, behaek. Oma, hala por ahí. Dirua, txaka, hala. Ozen hemendik. Venga, tarri nahi. Hurry up. Eta hoen, baltzeka baldatzia igidari jarritani... Ez zeka binor gure jarraitzen, ez? Ez. Vale, jarrai dit txofer. Ego. Hostia, polizia ditu. Mekagun. Buah, es que se ondo indo da, pasada. Escape eman. Escape, bai. Txarla dego. Eta txarlaren aktibada hori no jarri. A ver, nontzeok. Ez que nire ingreso sekat. Voice chat. Eta enabled off. Vale. Ez bezala, intziten nahi zekan hau, ondia intziten nahi da. Ah, bai. Eta igidatzen nahi ezin bitartean nik ezin dira ezin, ez? Ah, bai, dispatzea, zekat. Pero vas a liarla un poco, ¿no? Va. Ez, kamioa jaido, justo. Eta, a ver, nik uste jaten... Aurrian polizia zeok, A ver, nahi dut ikusi... Abioi bat ozetorrek, tipo bat, ez? Uzteik? A ver, mapan... Ana aurrian zeok. Bai. Eta nola indek leno ikusteko non dauden zeak? Blindagoak? Etzakiak, nui atzatik oharrak konseko gazatzen dizela. Vale. Eta gero, etzakiak
Ah, vale. Bai. Hostia, mapa... Bai, nahun. Ah, vale. Eta porro bat ezin dira horre? Etxean adibiz katxipazio. Hostia, kristona mapa, Puta madre. Gero irakurri dator alienígenakin da hiltzia zeokela, zeletxe. Eta hori karrera dituk, bizikleta karrerak, abioian karrerak. Vale, markatu jat, zeo zer. Ez borra bindek, nahi. A ver. Listo. Onda hasta la menian, hola, ikusteko. Zeko txek hau? Ba, berez izan GTR, baina hemen euskalo. LG, hartze, gatzian. Zau, primera persona gidatzen? Ez, edo. Epa. Vale, perfecto. Motzen arreta. Oide, ostia, oso zele jo gidatzen, Eta nik ezin diot irratea jarri? Ez ezin diot. Ez dispara bitek. Eta hiri disparatzea zika? Ez tia probatuko. Nik irratia jarri diat, bai. Hau dek, ez? John vuelta más allá. Vale. Hostia, primera persona... Qué guapo, ¿no? We just opened. A ver... Ni campo vigilatuko jat. No! I just got a ship! Please don't kill me! Hostia. Okay, I'm going as fast as I can! Okay, I'm going as fast as I can! Venga. Kostatzen zaio, diru ematen. Bai, eta hurrena beha iziek. Venga! That's all I have! Just take it! Vale. Vale, inorretzuterrek. Vale, ia guan kanpo. Bai. Polizia. Hostia, musikota, Honek ire gambi, musikota. Hemen ditungo haitu. Ostia, bi polizia, atzetikan. Aurrian beste bat. Bai. Ni dispatu. Hola. Hola. Osa, lehio buskatzeik, eskubiko dotoiakin. Baina, pistolakin bakarrekan, sekat disparatzea. Armare autera berdekea. Disparatzekoa? Inundikoa, Atajo txikia. Irin kristala buskatu zaik, aurrekoa? Bai, no. Ez gauin dispatzain ninduan. Ostia... Eta bizik. Tope. Alde batik. Ze, bosti zarren gaizki hau? Gau gehiagin liatzia, ez? Venga. Ez que bosti zarren bakazio zer Oma, alde batik.
Kotxea bizka ja rebentauta zeo, gara? Bai, erroda pintxauta zeo. Eta gidatzerakoan igartzek? Hombre, zubierta. Bai, ez? Ez, kurba mati Bai. hartzateri. Ostia... Igual kotxe aldatu behar, ez baina, gainean zeskau. Eta pizarrak ez dituk asko jatzen, pizarra bendikan. Osa, que sakatu jarre, polizien bat akatu arte igual, ez? Hombre, basakia bost pizar nola dugu, ez que hemen sekura zondo da, A ver? Erreka? Hau bai, hostia. Bost pizar lortzeko base militarra sartzea, baina... Ja, bueno. Esatea, porque pizarrekin gitxiaztik, ni poliziai disparatzen, ez tekiz eta alare ez tekillo. Bai, bost pizarrenako inberdin matantza da... Galdu izkio. Baina, oain, jartuko kenuka. Bilatzen ez? Ez dauze, getaio... Zarauz getai bila. Ui. Beti hor frenteko hori dek, base militarra. Zer, la torrea piruli hori zeagena? Bai. Vaya musikota, kagoan dira. A ver. Arbeitu, zingo jauna daik, base parean pun, eta behitu haber beste kotxeon bat da. Vale. Eta bentuko azalde, Non? Bai, ama puntu txuri gazio, ketzek ez esan nahi du. Ai, subes de nivel. Ja hirugarren nivela. Other player. Ai, beste jokalari badek. Akatengo jat. Kusta jat. Pobrecito, mantxe sartuko da. Pelikula baitu bat beltzanako la kotxa polizia. Nintzeok, adortzeok. Toma, headshot. Igual, mantxe sartuko bat da. Oste garrek. Hau lapurtu ere zeok eta itxatu ez sartuko bat. Keto. Eta alertu ba. Nasiek. Etxe tirengo, ez? Jo, ni ja nervioso egon nindu, ni. A ver. Vale, joder. Oain, ez, eitan ezkaek. Venga, Ostras, kaka. Hartu egin, jarri egin. Berriz, F mate mayor zeitu. Creo que se han dado todo. Vale. Y policía, Kotxe azkar bat epatu. A ver, sautik. Hostia, arraigoi. Guazen? Bai. Oh, kadintzia. Ez. Ba, eske. Ez hartu indek. Ikotxia harra guan, Eta esan dek, emizioekin ze pasatzek? Noizean behin, moztik,
problema da, Euskaltelena da. Euskaltel YouTubeekin esan nahiek? Bertzaiak, hosti beno izan ben. Eta baita hori gertatzen danean askotan Battlefield gaian partidak gertatzen. Mantxen alge? Ja ikuste jat, ja base diek. Mantxe poten gehiatuko. Zaiako ditutzea, bazkitarra jartzen. Venga. Hor kapa ditutzea, kapa hartzena, Ba, nivel nahiko izango jau kaza hartzeko, bai? Vale, paset, venga. GPS-ian bakin ondan? Vale. Gure bila zebiltzak, Ikzate gainetik saltoi, vale. Aurren igual polizia galdu, errez? Ose, otan amatea. Ja, postizar, ez? Este cosa eskarra kotxea, ez? Soinua bintzat. Ja, ole! Ya está, lau izar. ¿Mango y vuelta? Ahí. Dale. Venga. Txeka, mandu hartu, teklatu hartu. Nik erreza egon. Amatzut kapa. Ai, ostia. Nekototu, amatzut. Ondio. Iri! Hove korre gain eta aber harpatzekan. Bai, ja, kazan frentian itxok tizpatzea izaskiatek. Korre! Eta, ilotzain hau, takatu itxatek. Kaguen, dio. Justu ilotzain indonean. Kaguen. Zeber zehatu gaitu? Baina. Super gaitu alboan, no, dikuzuak alboan. Bai, eske kontatu eman nintzot eta emozio nahi nauk. Zea, txalekoak eta rekomendi, igual, eukitzia. Bai. Oh, fuck! Holy moly. Ta, honek txapela esatik etzi. Ja. Ni gaina etxi erosin nahi da tondartza lamenean, horretik jarri jator. Osea, txaparrotan da, txakretakin da. Ba, soinu batik ematik etziek era kotxia toa, hostia, etzek, ez? Mantxo igual emateu. Ona. Joder. Venga. Bai, las matzeate, ti. Bai, salte nirenik. Taka bintziate. Bai, ibizik hau indikan? Bai. Ba... Erdin sartzea zeka. Tenai otro plan. Ze jende edukazio gutxi. Ni karte erdin da trope jetizet. Arma batek egon nago. Nola tatzek armak banduakin? Oin, egon nire kotxe izkako jau. Mekaniko izkako zatek hartzeko. La carretera,
Kartera entxo. You need something, huh? One of your rides? Let me know. Hostia, tankia... Sorry, boss. Can't help you, boss. Okay, I got stuff to do. Seguro yo sé. All Morse Mutual operators are on call right Etxea now. behatzain. Please try again later. En el depósito policía, la confiscación. Zeiri, Igual, nik ondartza ondoan, nahi, eta etxea, Zer, hosti. What you need, boss? Some wheels? I can bring them. I'll get back to it then. Policía, confiscación. Arramen batean. Eta nahi tokin ezin de gerozi etxea. Bakarrikan downtown edo... Nik 500.000ko erosko ja, bestela... Izero zi, piztinakoa eta hori, ez? 500.000 torre baten. Torre baten, esko ide gehiena hona. Eta gaina daude jaien, osea que... Igual hone baliokoik. Osakiteko. Atrako antzako eta joko. Bai, nik erosko nire torre. Oide. Vale, erosia nik, osea, etxia. Vale, tengo nauk. Vale, nauk atatza hemendik, vale, maitxek. Let's go! Hau zera, gire kotxia ez? Lapurtindek, ez? A ver, a la tercera la vencida. Había un house al down. Estaba de al down. Xabirin azazoro jarri, beak ere PC-ako emateik hor txatian zeok, YouTubeen. Kanalean deskribapena ikusi dut, zuen PC-a, makina txikuna oso, ez nago erretzen nahi ondo dabilela ikusteak, ean irean zer moduz moldatzen den. Osa, beak joko egiko ikorra. Hemen zaude kaparte. Ate, azka. Ega! Ostia, irizten edizia gutzita. Tanki, Jo, aurrena tankia desein biharko jau, igual, ez? Hemen azkarra indarizete. Baina, tita indiateta. Airien jun eta zen. Parakaida sin saltau. Baina, claro, problemi hori, helikopteroetan nahiko zizta. Eta kotxia gehatzera nola inde? Disparauta? Parkea ardien jarri bat penatze. Jode, nahi atrape, desiatek. Bai. Alde. Joderak. Ospe, desiatek, atrapea ditzetek. Quieto parado. Alde, venga. Auto renovar. Ez que iria egitekan disparatzen militar bat. Inu nao. Disparatzen. Atrapea dingo jat. Alde batek. Inu nao, gazte? Iriat, bontxe, kartean itxe. Coche... es que... Honea de todos, torre. Problemaik, nire kotxea errendeko velozia bai. Txekiat. Atropea tengo jat. Kakao intzaiak. Ostia, askarra hiltzea gaituk, ez? Kotxea hiri ez deneko azkarra izan. Ez hori ez. Ja... Hartu de kotxea? Ez, beira, amen, Hemen polizia de todos, ja hemen itxagat kartera. Sautu ikusten? Vale. Ez que problema de tankia. Bai.
Eta lanzagrana sabetzeko, tankia lortzeko. Ez tankie... Zera, jala izkena. Ez, eta mina batekin no... Ba, ez que horiak komplikatzea, ez? Bai. Normalin berrizeko Ez que, itxura nahi soñoatik, abiadura ez dula hartzen kotxiako, ez zekia? Ja, bai, hori bai, eta gero zelaien azkar zartuzkiok, belezia bexante galtzei. Ba, guain adibidez tope hau ez? Ba, benia, zelarik tope zen. Eta, ez que ematen mantxo pala, ez zekia? Irudipena... Dago terrapiak ustana, baina... Ez zekia. Sensación de velocidad esateana, ez zeak transmititzen. Arre, un argi ze betio errezo basa zartzen, hobetu ikizte galtzen balon da, tankietan. Bai, ez que bain tankiara ez zeki unun dago, no? O tanki, momentu jare espaunen. Bai, barruan. Está gertuta. Press X to start a battle with your killer. You can... A ver? ¿Da nahi, Partida muerte individual. Ez que, jarziak, nahi hiltzaiakenakin... Hostia, nerekin ordu. Barrun. Eta ez zekik talde berdineko gela? Eta zai gaitu, bata bestean kontra bain? Cabrera. The Brody spinner you. Passive mode respawn. Ez que geoseok deathmatch bata bestean kontra. Vale. Osa, hi bari mago online jolasten, itekak esnatzia deathmatch batian bata bestean kontra. Osa, en plan, me he picado. ¿Dónde cabil? Coche gorri Antiguo lekuako egin. Joder. Hau ez? Dena gatituk. Ni kotxian aurrean neo eta denak edut ez edek. Hau, dios, armatako dit, gana isiri. Vale. Eta, dekaken bidea eta non ikustek, porque... Ezkerrin behien, berdina ere bizitza... Berdina, berdina. Eta honitzako baina txaleku. Vale. Hau zerrek audio bat ez? Bueno. Ja. Osa, jeteak etzezkak bizentziak erosita ez, kotxeanak eta... Bestela ya la hostia izango. Horregatze zeak Pro Evolutionen bezala. Osea... Esto nizena. Argumaitu gamen ezkerrea elegotia duiza uden kotxea. Vale. Horrean nik hartuko ja, tema, saiatu ingo nagartu. Eta tankia... Metzeot? Batzio bat, hartu. Vale. Joder, ja tiroka. Ez que, oaindik nago sartu. Emantzeo sartzeko, puskatuik, vale. Tankia zetorrek, ondo blateatzek, Baritxek! Kabroia! Puto tanke! Ateatzen nahi ninduela dispatu itzaiak. Ez que nire muturran horrean zitxon tanke puta. Bai, ikan itxuek. Ez txaleku berde gana. Bai. Osea, eta nahi harrapatroziak justu ateatzen gazkinak nahi ninduela eta ja tanke aurrean itxekan. Zine izerren. A ber.
Eta hiri militarratek ez, ikusten nagoen. Leheno, atropellatu egiten militarra bendik ementze, lurrian bodota. Remata ingo ya. Hautak bat ingo jau? Venga, ni militarra rematatza ino. Toma. Qué fuerte. A ver. Nola niri jatik ikusteko? Bakarrik solamente arma batzuk daizteko. Vale. Eta, se esan de deathmatch por equipos? Behitu helikopteroa. Bai. Sekereitzen, Ia naiz botatzen, zera. Arrazkia nola datzek. A ver, F1 grabatzeko. Ez dek, mobilatea. Mobilakin, vale. Gazki kamariz nahu mati. Txen, selfie. Gara ez moitu nik, Ikatea zak, a ver. Vale, geldigan. Bai. Qué bueno. Vale, azeata. Venga, zer da hemen, polizia. Buah, qué guapo el arma, alde paetek. Honekin sartuko baituk? Etxea, ai. Hani atzin jarri nahi. Vale, baito difuziara mapa markando ze. Opzio zera, partida bat. Vale. Mapa anuntziok? Osea, Eskura. Eskaziat ikusten. Dio. Polizian kotxe hartu jat. Se parura. Está por culo. Hostia. Es que... Joder. Berja ezin izan dira bota. Vale, oin zengo jau. Jarretera jun. Kotxea hartu eta horreak no. Partida. Vale. Empieliko paso. Ikusiek militarra leheno atropellatu egiten hor daola. Bai. Gara tia kotxea. Meni mehen gatuko nago ikotxera portu. Vale. Hau labanan da, jote. A ver, mensaje, job list. Invited, misiera. Paso. A ver. Kotxe erosi, osea, etxe erosi ja. Arrutzik epintzezin nahi etzeitela asko entzuten. Baina etxakiat da horri zei egin. Niko zan entzuteit, iri, karo, baina nire eskapietik entzuteit. Hau isilingo jat. Eta, a ber. Kotxe erosi, osea, etxe erosi ja. Haitu Bai, iri bajo entzute zaik, Hane igual altu gi, igual. A ver. Vale, pizketa altutu ya. Vale, ba, hemen atea. Eta partida hontan sartu. Ontza itziate, ire portatileetik zoni. Gente, indiat, erraiatzen. Kenduta jarri.
Sortzirak ja, josu. Bai. Illa zema, jolasten. Illa lau ordu, ez? Lau ordu. Pixaren zaldekin, no? A ver, hau zer da? Ba, partida bat. Todos contra todos estiloa. Eta, invite players, deathmatch, bitalde, select, nize... Arraioa. Arraioa, no, radio, abaltze. No. Off. Invite players. Ba, on zaion bar, betetzeko. Vale. Jo, ba, bitartean utzi beharko zuen ez, gauzak itea. Nik etxe erosia, baino. A ver, mapa. Ba, bueno, en komentarioa letzen Xabi Linazoro. Zein? Zeurire ezan zein dan zure izena, laga gemera untziano, eta zengo du. Gituko zaitu guztiara, kriu da. Gaina krio guztet PC-ako bakarrik ez dela, hau da, konsolo ezberdinetako balio du. Basiak elamateik ez? Launchin... Bai. Bai. Ba, listo pa jugar. Ready to play. A ver. Let's rock. Vale. Ni listo. Danok, listo. Eta hemen zein behiau, beste taldeko akatu ez? Deathmatch. Hostia, hori metroita postu. Hostia, niko, Asean, de gainea. Bai, ba, zeharru. Press C and hold to target. Nuntza de bestiak etzekio ez? Ana euskal izatu ez dara. Izao, primera persona no, hirugarrengoa no? Hirugarrengoa. Bai ez? Porque hobeto ikuste inguru. Nun zaudete... Osea, nik kamio jaio nahi dat. Hemen zeurinez, igual behikulu bezenitu da. Hor kamio basok, gora jo nahi nian, en plan... Campero. Hemen pistola bat. Arma zeudek. Tiro gentzute izkiat. Bai, nik dizpadia. Aber, bazaltzeien? Igual campero puta atzeituk. Hemen txaleku ziok, txaleku hartzen itxi. Ah, bai. Pagoz du bazak. Txaleku ziok. Arbei guztiak bazin bestan injustu atea. Vale, ni ere atzetik ditxa. Bale, dispara intzidotea. Txaleko amila niek. Kampeatzen nahi dita guztiak. Bai. Osea, etxopolo gani txok. Abat ikusteiat. Toma! Katoiat. Bai, eixe. Bai, dira, kampeatzen. Bai, ez? Bai. Ikusteiat nik egin hau... Bile bat jazaudet, Bai. Bati ematzot, hit batzu baina. Ostia... Azkarro sortzeko disparoko botoia emanak, klik. Azkar korriteko esatek? Ez, azkar sortzeko, bersortzeko. Ah, vale. Spawneatzeko, no? Ostia! Bale bat akauta. Bi akauta. Onbiziz natxiok. Vale, ireatzean itxok, Vale. Hau hartu berdi. Pisket bakarrak emateik, zera, protekzioa, ez guztiz bete. Bai. Eta gurutziak zeudekena, roiz izango de bida igual, ez? Ah, bai. Bai, zin. Ni txaleko nahi diat. Ni bizia. Hoi nuen ateituk hauek? Zaila, oizetzea. Ni regeneran aukenin, akziotin nahiko gertu regeneran. Bai, ez? Gau berdiat. Oh, perfecto.
Etzetenak gure ekipoko mun hostia da, bien? Hemen ziok. Ah, bale. Igual, jende gutxi gatxalde partida. Bai, iru kontra. Hor txaldek, Non, agar ikuste ditidi, baina... Hor disparatzen nahi nago. Hortxe, arroja ingo, Kontu ze, ire ezkerreko zean, Eske, nik gure taldekiak konfunditu jat, kauen dio. Sale kuartu. Akai, gure taldeko beste. Bale. Alde. Bien. Ni desgaztaiak. Oen bidea gehianik. Ostia, musika ere ona ege. Osa, testosterona iraziat. Nun hartu betu, Bai. Toma, berrez beste adakatiat. Osea, mapa honeke txoko piaz eskak, Kurritzeko eta... Eske... Uff. Hemen, gu hasieran jaio gaitu kentokin. Bale. Hostia, personaje... Troteko txunero. Aniskin jatzodek. Bale, ikusten dut. Eta hor bidoi baseok eta lertzei jaten. Toma! Eta bestizio dakau. Kubritzen bali maiz eta ematearen maiok eskubiraka burua ateatzei. Bai. Ondo zeko, Bale, nuntzaudek, oain? Bat hor. Irazten nahi gaituk, Gure ekipokoak, Arra hortzeo bat. Ateatzezik, Toma. Bien. Anketatik. A ber. Eta... Ez gure ekipoko. Batakauta. Ni beste bat. Hau Call of Duty baina beto emate zeiak. Alde, kabintziak. Iatzetikua, ez? Bale, batakauta. Berez esan duka. Bale, atzetik jungun hauk, Ze gerditik zein eta nik jungun hauk atzetik eta berro rodeatzea dituta. Bale, zen nahi tiak atzen izaiak. Eta arma bakarra, Bai. Eta tenak iguala, oiro ondo ziok, ez? Kasko bestela, nivel altuko bat ezartzek frankotira hori honenakin eta... Bai, eta jakagite. Pistolare... Ez, ni saiatu nauk, gaine jotzen ez saiatu nauk. Baina, ez zara. Bai, Artin alde. Bai. A ber. Ni saiatu nauk gilotzen gora. A ber. Bai, barrura. Ara atropeiatzea izkiat. Bueno, bale, zendik. Kamioi entzertu beteat. Toma. Enia asmatzen atatzen kamietik. Posizioan bat hartzen. Mala o amar,
Ondo ziok, hau jende askokin ondo nengoek. Bai. Azkenean, beste joku badekila, hemen zaude bilak. Bai. Hola zaude karrerak, zaude beste proba batzuk. Ni natxo esan, hangarretako teilatu baten. Eta, mapa ikustia balda, Zata, laro gehin behar diago eta 15 gitxestik. Ez, o denboraz, minutu gehatzen. Bai, minutu gehatzen, bale. Eroin alaiz, zatikan. Zerbait, eroitzen ikusi jat. Bai, nire gorputzu izan gameta. Bai, urrutitik ikusi jat, eroitzen. Oin dut zaudek. Eskaitan gora kabintziak. Ondo hasi gaitu baino. Ize, kaza hartuta. Mierda, vamos, Tamala, vaya cagada indiana. The project committed suicide. Cago en chat. Irás indiana. Kill an enemy when you are close to death. Atropella y mata a un enemigo con un vehículo. Hostia, $6.000 $1. Bai. La guarra nivela. Amabira echando hostias. Nik afalla eta paskaia, perbete behilate. Bai, eta nik domizili bukau, porque... Hame moztuko jau. Vale. Nik etxia bisitatzen joan hau, eta... Zege jo inbiarriak, etxia erosi jat. Bueno, ni jarten hau, ja partidon tatik. Vale. Etxirosi, nik igual kotxe bat erosiko nikik. Vale. Eta seguru esan dek, ez? Seguru automatikamente diket. Vale. Eta... Hori da mobiletik, ez? Bai. Vale. Eta... Etxia, kotxe bat, eta... Jazta. Vale, ondo. Saiatuko nago, eta amabira iristen hauken lehen bailen da, ja... Osea, trakoak etare... Bai, neuron ibilin, gora pisket. Bai. Nik Champions Night, osea, gauta gitxadek. Bueno, eskerrik asko bestaldean egon zaten guztioi, espero zuen guztoka izan dala. Eskerrik asko ikerrire... Ez da zer, eta animatzea jendia, ez? Gurekin jolastea, eta... Joeni bi ordu ez dakizte jolasteaten da, osea, egan intziak. Bai, eta manbleen jartzen deunean, bano batea gane egitzein izango dugu, beraz... Perfecto, eta, bueno, urrengo zuzeneko artez, que... Seguro ez biharri izango da, nire aldeti bentsat. Ondo zeak. Bai. Bueno, ba, venga, adio.